Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu nola egiten den parabola baten adierazpen grafikoa. Eta hortarako berebizikoa da jakitea zer den parabola bat. Bueno, horrekin goaz. Hona hemen funtzio kuadratiko bat. Hau da, maila bi berbidura bat duen funtzio bat. Bai, funtzio kuadratikoa da. Bueno, horrelako funtzioak adierazten dira parabola baten bidez. Zer da parabola bat? Bueno, parabola bat da horrelako forma duen funtzio bat. Eta gogoratu dela funtzio kuadratiko baten adierazpen grafiko. Ikusten duzu, lehenengo parabola honek besoak goraka irekita dituela, bigarrenak aldiz besoak beraka irekita ditu. Bai, hemen dugu parabola bat zeinen beso hau berakorra den, erpinera ailegatu eta gorakorra egiten den, beste honetan dugu beso hau gorakorra da, erpinera ailegatu eta berakorra bihurtzen den. Bueno, jakin al dezakegu funtzioa soilik ikusita nolangoa izango den parabola, hau da, horrelakoa edo horrelakoa izango den? Erantzuna bai da. Bueno, eta hori haren balioaren menpe dago. Gogoratu a dela isakarratua biderkatzen duen koefizientea. Kaso honetan a minus bat da. Hau da, a 0 baino txikiagoa da. Txikiago ikurra erlojuaren orratzen zentzua mugitzen baldin badugu, ateratzen zaigu parabola horrelakoa izango dela. Bai, izango bazan haren balioa handiagoa mugituko genuke erlojuaren orratzen zeinuan eta izango zen parabola holan dela. Bueno, horrelako izango da beraz gure parabola. Ze gauza kalkulatu beharko ditugu horrelako funtzio bat ematen digutenean? Lehenengo gauza izango da erpinaren koordenatuak ateratzea. Jakin beharko dugu isaren zein koordenatutan eta iaren zein koordenatutan dagoen erpina. Lehenbizi kalkulatuko dugu isaren zein koordenatutan dagoen. Goazen, Bueno, isaren koordenatuak erpinean formulare baten bidez kalkulatuko ditugu. Zein izango da erabiliko dugun formula? Bueno, jakin dezazuela izango dela gai honetan erabiliko dugun formula bakarra. Hau izango da. Isa berdin minus b zati bia. Bakizue a dela minus bat eta b dela lau. Ordezkatzitugu balioiek minus lau. Aparkatu, ken lau eta minus bat kalkulatzen dugu eta badugu isa bi dela. Orduan, erpina dago isa bian, bai? Eta iaren zein koordenatutan dago erpina. Bueno, hori kalkulatuko dugu oraindik ere errezago. Baldin badakigu erpina dagola isa bi balio duen puntuan, ingo duguna izango da isaren balio hori hasierako funtzioan ordezkatu. Goazen ba? Hau da, hasierako funtzioa isa hemen eta hemen agertzen zaigu eta hemen ordezkatuko dugu isa bere balioagatik erpinan dela bi. Goazen ba? I da minus bi berbi gehi lau bider bi gehi bost. Ebazten dugu, beraz, badugu erpina dagoela isa bi eta i bederatzi puntuan. Erpinaren koordenatuak beraz dira bi bederatzi. Gogoratu beti emeten dela lehenengo xaren balioa eta gero iarena. Bai, badakigu non dagoen erpina. Bueno, urrengo gauza izango da jakitea ardatzak, gogoratu plano kartesiar batek bi ardatz dauzkala. Horizontala edo absisa ardatza, isaren ardatza eta vertikala edo ordenatuen ardatza y-ana, bai? Bueno, goazen ikustera noiz mozten den absisa ardatza. Bai? Bueno, lehenik eta behin esaten dizuet, nik badakidala OX edo absisa ardatza mozten dela I0 denean. Goazen plano kartesiarra ikustera. Hau da absisa ardatza. Hau da X ardatza. Bai? Noiz moztuko da, hau da, noiz gurutzatuko du gure parabolak, noiz gurutzatuko du ardatzau? Hasieratik ez dakit, baina bai dakit ardatzau mozten denean Y-ak ze balio du. Isa minus bost dela, Y-a zen bada, 0. Isa iru dela, Y-a zen bada, 0. Beraz, OX ardatza, absis ardatza mozten da I0 denean. Orduan, zer egingo dugu? I0 balioa funtzioan, eta berriro ere gora noa, I0 balioa funtzioan ordezkatuko dugu. Beraz, I agertzen den tokian, 0 jarriko dut. Eta, zer dut hemen? Bigarren mailako ekuazio bat. Aurreko gaian ikusi genuen, horrelako ekuazioak
formula honen bidez ebasten direla. Beraz, B jartzen duen tokian lau jarriko dut, A jartzen duen tokian -1 jarriko dut, eta C jartzen duen tokian 5 jarriko dut. Hemen ala duzu egina, ebazten duzue, eta lortzen duzue, abzisa ardatzaren, isa ardatzaren ebakitze puntua direla, isa -1 eta isa 5. Hau da, -1ean eta 5ean mozten da ardatza hau, hemen eta hemen. Beraz, ebakitze puntuak abzisa ardatzarenak dira -1 eta 0, ze gogoratu I beti dela 0, eta 5 eta 0, gogoratu I beti dela 0 abzisa ardatzaren ebakitze puntuan. Ondo da, orain geratzen zaigu jakitea noiz ebakitzen den, noiz mozten den ordenatuen ardatza. Hau da, ardatz vertikala, Y-koarena. Bueno, hau ere nahiko logikoa da. Bai? Ia -5ean mozten dela, zenba balio du isak hemen? 0. Ia batean mozten dela, zenba balio du isak hemen? 0. Orduan badakigu, ia ardatza mozten dela, isa 0 denean. Zer egingo dugu beraz? Isa berdin 0 balioa funtzioan, goiko funtzioan, hasierako funtzioan ordezkatuko dugu. Beraz, kopiatzen dugu funtzioa berriz ere, eta isa jartzen duen tokitan, bai, 0 jarriko dugu. Hartaragoaz, 0 berbi, gehi lau bider 0, gehi 5. I 0 balio du, I 5 balio du, ordenatu ardatza mozten denean. Beraz, hemen moztuko da ardatza hau. Jartzen dugu datoa, ordenatu ardatza ebakitzen da noiz. Isa 0 denean eta I 5 denean. Isa 0, I 5, hemen. Bueno, geratzen zaigun lana da orain egitea balio taula bat. Bai? Eta balio taula egiteko beti izan behar dugu aurrean funtzioa. Bale, lehenik eta behin taula kopiatzen dut. Eta oso importantea da gutxienez 1, 2, 3, 4, 5 punto kalkulatzea. Eta garrantzitsua da alaber, erdian erdiko balorea jartzea, hau da, erpina. Beraz, hemen kopiatzen dut lehen kalkulatu dugun erpinaren koordenatua, dela 2, 9. Eta nire gomendioa da, joatea, isak 2 balio bat duenean, I 9 balio du. Punto bat gutxigo. Isak 1 balio duenean, zenbat balio du ik. Isak 3 balio duenean, zenbat balio du ik. Bai, noa, 1 berago, 1 gorago. Orain 1 berago, isak 0 balio duenean, zenbat balio du I. Eta orain 1 gorago. Isak 4 balio duenean, zenbat balio du I. Nola kalkulatuko dugu zenbat balio duen ik egoera konkreto hauetan, isak balio hauek hartzen dituenean? Berriro ere, goazen funtziora, eta ordezkatzen ditugu isaren balio hauek, isa dagon tokian. Goazen isa 1 denean, zenba balio du I? Jartzen dut horrela. Isa 1 denean, balio du, isa jartzen dut tokian jartzen dut 1, eta kalkulatzen dut. Isa 1 denean, ik balio du 8, badatoa kopiatzen dut taulan. Orain goazen ikustera, zenba balio dun ik isa 3 denean. Bueno, jartzen dugu isa 3 denean, eta ordezkatzen dut isa den tokia 3agatik. Kalkulatzen dugu, eta isa 3 denean balio du 8, eramaten dugu gora. Ez da kasualidadea, bai, iak berdin balio izatea, erpinetik punto bat bera eta punto bat gora alderatuta dauden puntotan. Bai, esan dugulako, parabola bat erpinarekiko simetrikoak diren 2 beso dauzkalako. Bai, berdina gertatuko zaigu hemen eta hemen. Kalkulatuta bat badugu bestearen balioa. Goazen orain kalkulatzea zenba balio dun ik isak 0 balio duenean. Bueno, ik isa 0 denean balio du, ordezkatzen dugu isa dagon tokian 0gatik, isa 0 denean balio du 5. Eta jartzen dugu taulan. Aldez aurretik diotzuet, hemen ere 5 aterako dala, baina goazen egitera, hala ere. Bueno, isa 4 denean, ordezkatzen dugu 4 hau isa dagon toki guztietan,
kalkulatzen dugu, eta isa lau denean, ik balio du 5. Ikusten? 5. Bueno, baditugu 5 punto. 1, 2, 3, 4, 5. Hau parabola adierazteko nahikoa da. Goazen ba, parabolaren adierazpen grafikoa egitera. Bai, plano kartesiarra jarri dizuet hemen, absziza ardatza edo isa ardatza, ordenatu ardatza edo i ardatza, eta goazen puntuak planoan jartzera. Lehenengo puntua nik jartzen dudana normalean erpinaren puntua da. Erpina dago isa 2, i 9. Orduan, isa 2, eta igotzen naiz, i 9. Orduan, i 9, isa 2. Hemen egongo da puntua, marrazten dut. Urrengo puntua marraztuko duana izango da ezkerra aldera dagoena. Isa 1, i 8. Bueno, isa 1 denean, i 8 da. Hau da urrengo puntua, marrazten dut. Urrengo puntua da isa 0, i 5. Isa 0, i 5. Hemen egongo da urrengo puntua, marrazten dut. Urrengo puntuak lirateke simetrikoak beste aldera. Isa 3 denean, ik 8 balio du. Isa 3 denean, ik 8 balio du, marrazten dut. Eta isa 4 denean, ik 5 balio du. Isa 4, i 5. Marrazten dut. Orain, puntuok elkartza baino zai falta, hemen egin dut, eta badugu gure parabola. Parabola honek infinitu arte jarraituko luke bere besoekin. Nik bakarrik marraztu izkizuet ebakitze puntuak arte. Bai? Ikusten duzue, jarraituzkero, hemen izango nukela isa ardatzaren ebakitze puntuak, lehen kalkulatu ditugunak. Non mozten zen isa ardatza, absziza ardatza? Isa -1, eta i 0, eta isa 5, eta i 0 koordenatuetan. Bueno, eta hau izan da dena, ez dela gutxi. Orain zuen lana da, jarraitu ariketak egiten, eta dituzuen zalantza guztiak planteatu. Ondo izan.